Oso ondo. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko Alfredori egin duen aurkezpenagaitik, Arantzadiri be bai, honelako ekintzak antolatzeagaitik eta niri gonbidapena luzatzeagaitik ere bai. Azken finean honelako ekintzak oso garrantzitsuak dira guretzak. Ze aukera daukagu gure ikerketa, gure lanak eta aurkeztea, gizarteratzea eta horrelako aukerak ez dira askotan gertatzen edo zuertatzen. Orduan, eskerrik asko be bai horrelako iniziatibak eukitearen. Eta eskerrik asko zuei guztioi, ze azken finean ona etorri zarete Donostian Durangori buruz eta bueno, beste gauza batzutaz ere hitz egingo dugu, baina Durangori buruz hitz egiten entzutera, pintxopote egunean, karnabalak hortxe daude, orduan benetan eskertzekoa da zuen presentzia hemen. Espero dute zaspertzea larregi behintzat. Bueno, ba, hasingo gara, hau eskerrak eman da gero, tokatzen zaita purtsu bat zertaz arituko garen esatea, azke datozen minutu hauetan. Bueno, tituluak esaten du, eta beratik Durangora arkeologiaren aportapenak Erdi Aroko hiri baten ikerketan. Orduan, hitzaldiaren zati garrantzitsuena edo izango da hiri bati buruzkoa, Erdi Aroko hiri bati buruzkoa, Durangori buruzkoa hain zuzen. Durango sortzen da Tabira izenarekin, eta bueno, ondoren garapen nahiko intentzoa izan da gero, hartuko du Durango izena, hau da, bere komarkaren izena, hortik dator titulua bebai. Eta horretaz aparte, garrantzitsua da Durangon zer egin den, Durangoko proiektua ulertzeko, Durangon, Durangori buruz zer dakigun eta hobeto ulertzeko, apurtxu bat bere kontestuan jartzea Durangoko proiektu hau. Orduan, Alfredok esan duen bezala, aprobetsatu ingo dute tesia irakurreita eukitea eta guzti hori, hiri arkeologiari buruzkoa ganera, apurtxu bat kontestu zabal hori zuei ere kontatzeko. Eta itzen ingo dugu, hiri arkeologiaz, Euskal Erkidego autonomoan egin den hiri arkeologiari buruz, hogeita zazpi urte daramatzagu hiri arkeologia egiten, bultzatzen, ikusiko dugu apurtxu bat nondik nora doazen hildo nagusiak. Eta hasiko gara, hiria aipatzen da tituloan, hiribilduak aipatu ditugu. Bueno, hasiko gara hortik, zer da hiria, zer da hiribildua, zelan ikertu dira gure Erdi Aroko hiriak gure hiribilduak. Bueno, eta hemen irudi, ni pentsetot potente batekin hasiko garela. Gure hiribilduak aztarnategi moduan kontsideratu behar ditugu, derrigorrez, ze azken finean gure hiribilduak Erdi Aroan hasi, edo fundatu, edo sortu, eta gaur egunera arte iraunduten lekuak dira. Eta hor geratu dira mende guzti horietako aztarnak. Batzutan lurrazpian, beste batzutan egongo dira begien aurrean bebai. Arresizatiak geratzen dira, elizak geratzen dira, torretxeak, gauza asko geratzen dira begien biztan bebai. Baina hau garrantzitsua da, hiribildu hauek aztarnategi arkeologiko konsideratzea. Hemengo askok badakigu hori, bai agenteak errez ikusten du aztarnategia esaten denean, Iruña Beleia aztarnategia izatea, leku abandonatu bat, gero bertan induskatu egiten da, eta bar. Bai, hauek dira aztarnategi biziak, eta hemen ikusten da induzketa bat egiten, obrak bertan, obreruak, makinak, obra aztarnategia jaten, eta induzketa jaten, nolabait, area horretan, eta hiribizi bat, bai, honek zailtasunak ekartzen ditu, bai ikerketan, bai gestioan, bai gauza askotan, zehazken finean, hiriaren erritmora egokitu behar gara, nahi badugu zehozerrekin, nahi badugu hiri hori ikertu, azken finean, eta hori da erronka handi bat, bat dinote, bai ikerketan, bai gestioan, erronka handiak ekarri dituela hiri arkeologiak. Eta hiriak, gure Erdi Aroko hiriak hiribilduak direla esan dugu hemen, adibide batzu ekarri ditut, ez? Donostia, hemen gaudenez, Donostia, Balmaseda eta Lagran, Bizkaiko bat, Gipuzkoako bat eta Arabako bat, bai? Hiribildu hauek sortu ziren prozesu, urbanizazio prozesu bat zela eta. Urbanizazio prozesu hori zuertatu zen 12. mendearen azkenetan hasi eta 14. mendearen erdialdera inguruan. Eta urte horietan sortu ziren gure espazioan, gure lurraldean, gure erkide autonomoko lurraldean, 66 hiribildu hemen daukagu. Honek esan nahi du, mende horietan lurraldekotasun berri bat sortu zela. Hemen aldaketa oso sakona izango zen sentidu guztietan.
eta badinot, aurreko panorama, 12. mendearen azkenetako panorama eta 14. mendeko panorama orokorrean espazioan, paisaian, gizarte mailan eta guzti horretan erabat ezberdina izango zela urbanizazio prozesu hori izan zela eta oso garrantzitsua izan bere garaian. Hiribildu hauek esan dut gitxi gura bera ze fasetan sortzen diren eta fundatzen diren batzuk, ezta? Baina danak ez dira sortzen, danak ez gutxienak sortzen dira horrela. Hortxe ikusiko dugunez. Honelako hiribildu gehienak sortuko dira aldez aurretik okupatuta zeuden espazioetan. Ez dira utzik zeuden espazioetan sortzen normalean. Horrek esan nahi du aprobetsatu egiten dela nolabait aldez aurreko egiturak eta paisaiaren egiturak eta fundazio hauek egiteko. Eta aldez aurreko herrizkak aukeratu egiten direla fundazioak egiteko, bai? Herrizka guztiak ez dira hiribildu bihurtzen. Honek esan nahi du sare horretan, ondo artikulatuta egongo den sare horretan, herrizka sareetan, bazegoela nolabaiteko jerarkizazio bat ere bai, bai? 12. mendean nahiko argi daukagu hori suertatu zela. Orduan erregek eta jaunek aprobetsatu egingo dituzte honelako gune batzuk, herrizka batzuk fundazio berri hauek egiteko, bai? Hemen daukagu urdinez daudenak aldez aurretik okupatuta zuen espazioetan fundatutako hiriak dira edo hiribilduak eta gero triangelu laranjas dagoena dago berriak sortzen direnak. Gehienak ikusten duzuenez aldez aurretik okupatutako espazioetan suertatu ziren. Batzuk aprobetsatzen dituzte herrizkak esan dudan bezala, baina beste batzuk gazteluetatik ere sortzen dira, hori ere gerta daiteke. Problematika nahiko ezberdinak dira. Bueno, aipatu dugu zelan sortzen diren, zer reperkusio izango zuen paisaian, aldez aurreko egiturak eta paisaiaren egiturak eta aprobetsatu egiten dela fundazio hauek egiteko, baina hiribildua edo gure hiriak, gure erdia eroko hiriak gaur egungoak ere badirenak, zer dira berez? Bueno, erdiaroan sortutako guneak direla esan dugu, 12. mendean hasi, 12. mendearen azkenetan eta 14. mendera arteko epealdi horretan sortzen dira. Hau oraindik ez dut aipatu, baina bueno, hiribildu hauek sortzen dira privilegio gutun baten bitartez. Privilegio gutun hori ematen dio normalean erregeak edo Bizkaiko kasuan jaunak. Eta hor privilegio gutun horretan agertzen dira bertako biztanleak izango dituzten privilegioak. Agertzen da, zelako lurraldea izango duen berak, eskubideak agertzen dira, eta privilegio batzuk. Ezberdinak izan daitezkenak, segun ze hiribildutan gauden. Gero, materialtasunari dagokionez, eta arkeologa bezala materialtasunari begira egiten du lan, eta egiten dugu lan, orduan, hirigintza oso argia eta planifikatua izaten dute gune gehienak, hemen orokorrean hitz egiten ari naz. Hirigintza erregularra, planifikatua, ordenatua, eta honek esan nahi du aldez aurretik planifikatuta egongo dela. Gune nahiko bilduak dira, horregatik dira hiri bilduak, konzentratuak, herrizkekin konparatuta behintzat, eta hirigintza erregularra izango dute. Beste lur lauetik ezberdintzeko bebai egitura bereziak izango dituzte hirigintza sesezik. Eta hor jarri dut bat pentsat arrezia. Bai? Gune hauetan ikusiko da nolabaiteko alegina eta interesa espazioa izteko edo espazioa zehazteko, beraien espazioa. Bai? Eta horren bitartez, bultzatuko da beste lur lauaren, espazioaren beste antolaketa bat ere bai, eta beste espazio zehazketa bat ere bai. Arrezia izango litzateke, egitura berezi horietako bat. Gero, hau ere garrantzitsua da, ze nekazal munduan sortutako hiri hauek, ze aurreko panorama erabat nekazala izango zen, hemen, honelako hiribilduetan eta hirietan, gure hirietan, nagusituko dira jarduera merkatalak eta artisautza jarduerak, ezberdinak izan daitezkenak. Egia da, nekazal kutsua ere, sekula ere ez dutela galduko, esate baterako Durangon, aipatzen da dokumentazioan, 16. mendeko dokumentazioan bebai, txerriak ibiltzen zirela
plazan, eta ganera Santanako plazan ibiltzen zirela, eta ezurrak ateratzen zituztela lurretik, eta mesedez hori ezin zitekeela horrela izan, eta zeo zer egin behar zela, eta bar. Ni pentsetot hiribildu guztietan egon dela, eta denboran zehar horrelako kutsu nekazal kutsu bat, bai? Hortuei aipamenak ere, edo bai, hortuak eta horrelako elementuak egongo ziren arresi barruan ere, bai. Baina egia da, jarduera merkatalak izango direla protagonistak eta zautza jarduerak hiribildu potente guztietan behintzat. Europan, claro, gu ez gara salbuespena, ikusi dugu prozesu zabala izan dela gure lurraldean eta Europan ere prozesu orokorra izan dela. Eta ez dakik joaten bagara Asturiasera, polak izango dituguan, pola berriak eta beste leku batzutan, beste izen batzukin, bai azken finean hori dira. Erdiaroko hirien sorrera berria egongo litzateke guzti horren atzean. Eta apurtxu bat esandakoa ja, ez? Zelako eraginak izan zituen honek paisaian izugarrizkoak eta lurraldekotasun berri bat sortuko da hemendik aurrera. Eta ikusiko dugu eta Durangoko kasua hartuta adibide bezala, ikusiko dugu zelan aurreko herrizka batzuk eta gaztelu batzuk ere bai abandonatu egingo dira eta zelan hasiko diren puntu hauek indarra hartzen. Bale? Dana dala. Hau ere ezin dugu ahaztu. Hiribildu hauek direla potere zentru berri batzuk, marku feudalaren barne sortuak, eta hauek ekarriko dute nolabaiteko desoreka bat indar feudalen artean, momentu hartan zeuden indar feudalen artean, eta hemendik aurrera beste oreka bat elortzeko aleginak egongo dira. Baina, sartzen dira panorama feudal horretan potere zentru berri baten moduan. Bai? Hau oso garrantzitsua da baita, nire ustez, ze orain arte ikusi dira hiribilduak eta ikertu dira hiribilduak modu isolatuan, edo hiribildua bakarrik, edo arresi barruan dagoena. Baina hiria, azken finean, hiriaren papera zein da? Hiriaren papera oso garrantzitsu bat izango da lurraldea kontrolatzea, nolabait lurralde horretan eragina izatea, bai, ze azken finean merkataritza eta kontsumo zentru bat da hiria. Eta horretarako hiriak bizitzeko, azteko sortzeko eta bizitzeko behar du bere lurralde, bere nekazal lurralde hori, bere ingurua. Ingurua txikiagoa da zabala izan daitekena, baina oso garrantzitsua da harreman hori, erlazio hori, askotan dialektikoa eta konfliktiboa ere izan daitekena, baina beharrezkoa da hori azpimarratu nahi nuke. Eta hau ere egia da, gure hiribilduen artean, orokorrean nabil ni, orain, baina 66 dira, hor ikusi duzu mapa, eta hor problematika oso ezberdinak daude. Bai? Eta Gasteiz daukagu, hiriburu moduan, hiribildu potenteena, nik uste historikoki gure lurraldean, eta Herrigoiti daukagu. Orduan, biak dira hiribilduak, biak betetzen dituzte baldintza batzuk, Karta Puebla dutela, hau da bestea, baina, klaro, ibilbideak oso ezberdinak izan dira, batzuenak eta beste batzuenak. Herrigoitik ez du hiri papera jokatu, nolabait bere lurraldean, bere ingurune edo hinterlan horretan, Gasteizek bai, zalantzabarik, Bilbope bai, eta beste askope bai, Durangope bai, nola ez. Baina, bueno, problematika oso ezberdinak daudela. Asuntua da, hiribildu hauek, gestioari dagokionez eta bar, berdin tratatu direla. Berdin tratatu da Gasteiz, Donosti, Bilbo, Tolosa, Durango, Lekeitio eta Herrigoiti. Bale? Eta honek ni pentsetot gestio ereduan eta arazoak ekarri dituela edo ez dela egokiena berdin tratatzea honelako hiribildu bat edo lehen ikusi dugun hiribildu bat. Gestio asuntuetan eta tratamendu arkeologikoan orokorrean. Bueno, lehen aipatu dut ideia, baina astarnategiaren ideia, ez? Astarnategi moduan babestu dira hiribildu hauek eta horrela ulertu behar dira. Hori Durango dago erdian, 15. mendeko irudi bat izango litzateke, errekonstruzio bat edo errekreazio bat hobeto esateko, eta itxura hori 15. mendekoa, eta hor agertzen dira materiales berdinak, hortik sortzen direnak, bai?
apurtxu bat ideia hori betetzeko, kompletatzeko eta azpimarratzeko astarnategia, hiri biziak astarnategiak direla, hori adierazteko jarri du guzti hori. Eta hemen ikusten dituzu, ba, bueno, material guztiak ez, zeramika, nola ez, metalak, ezurrak, ikatzak eta bar. Eta guzti horiek sortzen dira honelako bai Durangotik eta bai beste askotatik, astarnategi, hiri astarnategi hauetatik. Bueno, aipatu dut apurtxu bat gestio asuntoak berdin tratatu direla, guzti hori. Bueno, hiribilduen tratamentu arkeologikoa nahiko berria da, konparatzen badugu behintzat, ba ez dakit aurre historiarekin edo aro erromatarrarekin. Hiribilduen tratamentu sistematikoa, arkeologikoa, dinot, eta sistematikoa etorri da Euskal Kultur Ondareari buruzko legetik aurrera. Lege honek eskaini zituen, bueno, edo zabaldu zituen ate edo leio berri batzuk, eta hoien bitartez ikertu ahal izan ditugu hiribilduak. Bai? Hemen hiru elementu daude garrantzitsuak direnak, eta hauek barik hiribilduak ezin izango genituzke ikertu, edo arkeologikoki tratatu. Legeak eskaintzen du, prebentziozko arkeologiari eskaintzen dio ja garrantzia. Eta bueno, egia esan, azken urte hauetan, 27 urte hauetan, gehien egin den arkeologia, prebentziozko arkeologia izan dela. Legeak markatzen du muga bat, nolabait, arkeologia egiteko eta arkeologia kudeatzeko moduetan. Eta prebentziozko arkeologia sortzea eta bermatzea eta legez babestea oso garrantzitsua izan da. Seguru nago badakizuela zer den prebentziozko arkeologia, baina badazpada esan ingut. Prebentziozko arkeologia konsideratzen da obrak egin aurretik egiten diren interbentzio arkeologikoak. Hau da, astarnategi baten zuk obra bat egiten baduzu, pentsatu behar da, hor zeo zer dagoela ikusi dugu ez, astarnategiaren irudia. Bueno, ba, hori apurtu orduko eta suntzitu orduko eta desagertu orduko egiten diren ikintza arkeologikoak edo goten dira prebentziozko arkeologia konsideratuta. Bai, apurtxu bat hitz gutxitan esateko hori izango litzateke prebentziozko arkeologia. Bai, eta legeak eskaintzen dio lekua, gestio horretan prebentzio arkeologia horre. Gero, hor daukagu beste figura bat arkeologi gunea jarri dut, enaz hartuko ze figura ze nolan babesten diren, bai, arkeologi gunea figura horrek, babes figura horrek eskaintzen du posibilitatea ez elementu solteak babesteko, baizik eta astarnategia osorik edo multzo bezala babesteko, ezta? Eta ganera eskaintzen du baita aukera hirigintza plangintzetan integratzeko babespen arkeologikoa, nahi izan ez gero, beti ez da lortu, baina, bueno, tresna bat izan zitekeen hori egiteko. Eta gero, beste faktore bat hori hirugarrenari pentsetot oso interesgarria dela, arkeologia profesionalaren sorrera. Bueno, arkeologia preventiboa edo prebentziozko arkeologia dela eta sortu da arkeologia beste arkeologo mota bat. Legearen aurretik pentsa ezina izango zena. Eta hor sortu dira, ba, profesionalak, arkeologiara dedikatuak, enpresa txikitsuak eta sortu dira, ez dakite kooperatiba txikitsuak, eta horrelako mundu profesionala, arkeologiari lotura, prebentziozko arkeologiari lotua, sortu da honen arira. Bai? Beraz, hiru leio oso interesgarri zabaldu zituen lege honek. Bueno, eta hau dela eta, bueno, ba, Euskal Erkide Autonomoan egin dira interbentzio asko. Hor ikusten dituzue, hiribilduak eta markatuta ikusten duzue punto loditxuak, ehun interbentzio baino gehiago egin direla adierazten du. Ikusten dugu batzutan intentsiboki egin direla ikerketa arkeologikoak, interbentzio arkeologikoak, eta beste batzutan askoz gutxiago, bai? Bueno, Durangoko kasuan, hor erdialdean dago, da erditeko puntu bat, eta apurtxu bat markatzen du gure hiribilduen orokorrean, gure hiribilduen pautak, erdian kokatzen da, apurtxu bat, interbentzio asko egin dira, hogeta amazazpi interbentzio egin dira Durangon ere, bai ikusten duzu apurtxu bat panorama. Asko, interbentzio asko burutu dira azken 27 urtetan.
Eta hemen ikusten da hobeto oraindik. Hiribildutan egindako jarduera arkeologikoak beste astarnategi batzutan egindakoekin konparatuta. Hiribildutan esaten dudanean da Arresi barruan, bai? Ze Arresia izan da gune arkeologikoak eta izendatzeko eta babesteko irizpide nagusia, eh? Arresi barruan dagoena babestu da gehien bat gune arkeologiko bezala behintzat. Bueno, askotan entzun dope bai, honelako lanak egin aurretik, gehien bat hirietan induskatzen zala, eta hor jartzen zirela indar guztiak, diru guztiak, eta bar. Ikusten duzuenez, ez da egia. Urdinez dagoena da hirietan egin diren interbentzioak, gorriz daudenak, babesteak urtik kanpo egiten direnak. Egia da, gehien bat, prebentziozko arkeologia egin dela, baina prebentziozko arkeologia hori ez da mugatzen bakarrik hirietara. Eta orduan, kuantifikazioa hemen daukagu. Ikusten dugu zelan hasten dan, 80. hamarkadan oso gauza gutxi dagoela, eta 80-etik aurrera, legea dela eta ez dela, gorantza doa, lerro urdin hori. Puntu batzutan, bai badela puntualki izango da gehien egiten den jarduera arkeologikoa, hiri arkeologia, baina gero ez. Eta ikusten da oso ondo pikua be bai, burbuja, imobiliarioa eta guzti horren pikua, eta begiratu zelan doan orain edo. 2006-tik, 2007-tik bera, hori burbuja, imobiliaria hori ja puztu edo ja zelan esan. Puztu barik ustu, hori da, puztu barik ustu, ustu egin denean, bera ere ustu egin da. Zelan, joan da horren arira eta horren erritmora nola bai garatzen. Bai, 2013-ean apurtxu bat gorantza doa, bai ikusten duzu panorama. Bai? Gero, hau ere, konparaketa batzuketa egiteko eta ikerketa, hiri arkeologia eta ikusteko, hemen erreflexatzen da guruturiko interbentzio kopurua argitalpenekin konparatuta. Hau da, zenbat industu da, asko industu da, ikusi dugu mapan eta gero grafikoan bebai. Zenbat publikatu da edo, zenbat dakigu hiri hauen historiari buruz, ez dut ezer esango, ze esanguratsua da. Hor, urdinez daukagu jarrita, zenbat publikazio egin diren urtean eta zenbat interbentzio arkeologiko hirietan egin den urte horietan. Vale. Orduan, ereduan asko industu da, ikertu askoz gutxiago, alanda guztiz be, ez dut mezu lan negatibo bat bidali nahi. Aportapenak nabariak izan dira, hobeto ezagutzen ditugu hiribildu hauek, egia da. Teknika konstruktiboak, arresiak dokumentatu dira, aro modernoko arkeologia esate baterako garatu egin da purtsu bat honen bitartez be bai. Aportapenak badaude, bai askoz gehiago daukagu egiteko. Datu pilo bat dago hor itxaroten, galdera berriak egiteko nahi badugu. Baina, bueno, apurtxu bat interesgarria da honen kontzientzia hartzea. Bale? Industu ez da ikertu, askotan. Bale? Eta, bueno, horren kontzientzia hartzeko. Bueno, ba, panorama orokorra ikusi dugu, hiri arkeologia, zelan garatu den, eta bar, pintzela da gutxitan, gero nahi baduzue galderaren bat egin, ba, galderak egin. Goazen orain, gure itzaldiaren maminera, Durangoko Tabira jarri dut eta astarnategia. Astarnategi moduan, edo materialtasuna kontutan hartutan egingo dudalako nire interbentzioa. Edo nire eraiketa, historia eraikiko dugu, baina ikuspuntu arkeologiko batetik azken finean. Bueno. Bueno, ba, Durangoko Tabira astarnategia jarri dut eta astarnategin moduan kontsideratzea garrantzitsua da, lehen esan dudan bezala. Baina honek esan nahi du baita beste gauza bat. Hemen irudi ezberdinak dira Durangon eginiko induzketetenak. Oso garrantzitsua da honelako hiribilduetan ez konsideratzea orube bakoitza modu solte baten. Hau da, astarnategi baten baldin bagaude, garrantzitsua da astarnategiaren osotasuna kontutan hartzea. Eta orube baten agertzen dena integratzea egitenari garen lan, ikerketan lan horretan. Bale? Ze askotan horren arriskua ere egon daiteke. Hirietan esan dugu erronka bat dela induskatzea eta abar, eta klaro, egiten dira induzketak segun obran non dagoen. Baina, zaila da, baina zailatu egin behar gara integratzen dana eta astarnategia konsideratzen bere osotasunean sentidu guztietan. Bai? Bueno, eta hemen ditugu egindako
indusketa ezberdinak, besterik gabe. Baten arresizatia ikusten da, beste baten zuloak, bueno, iguale Alfredo jakingo du zuloena horra gertzen dira asko, etxe batzun errastoak eta 19. mendeko kanalizazio batena, hor goian dagoena. Bueno, materialak eta agertzen dira, eta materialen ikerketa berriz esango dut, osotasunean da, hiribilduaren problematika kontutan hartuta egitea oso interesgarria da. Hemen agertu dira, Durangon agertu dira, hombre, zeramika puska esango nuke milaka. Bueno, hau da adibide bat, Egularizen agertu zan, eta da Erdiaroko pitxer bat zelan agertu zan, eta bueno, adierazteko adibide bat jartzeko bakarrik. Horretaz aparte agertu dira kolekzio zeramiko oso, oso interesgarriak, kanpotik etorritako zeramika bebai, Rin aldetik etorritako greza rekuperatu da, Manisesekoa, bueno, hor badago kriston lana egiteko. Horretaz aparte, indusketak egin dira asko, esan dut 2017 direla guztira egin direnak hiribilduaren barruan, egin dira baita irakurketa estratigrafikoak, eta hau da adibide bat. Hau da Lariz dorrea, han, ez dakit Durango ezagutzen duzuen, baina Santana inguruan dago kokatuta. Ez horrela, ez dauka horrela, horrelako itxura orain, hau zen hasierako itxura, eta bueno, egin zan restaurazio hasi orduko, egin zan irakurketa estratigrafiko bat, hau da lehenengoko fatxadaren, fatxada printzipalaren emaitza, ze fase konstruktibo dituen, ikusten zan aurrekoan ere, hainbeste gauza ikusten dira bertan, begiratu baino ez da egin beharrez, zenbat gorputz bat agaituta, leioak itxita, beste batzuk zabalduta geroago, hor, astarnategi txikitxo bat da, begien biztan daukaguna, ez? Bueno, ba, restaurazioa egin aurretik, egin dira honelako lanak ere bai, irakurketa estratigrafikoak, eta hemen errestauratu eta gero daukan itxura, azkenean. Bueno, ba, horrelako ekintzak ere egin direla adierazteko. Hemen agertzen dira kolokatuta edo kokatuta mapan egin diren indusketak. Ikusten duzu, ez dauka sentidu gehiagirik ikerketarekin lotuta behintzat, egin dira, lehen esan bezala, obrak egiten diren bitartean. Orduan, esate baterako Kale Barria hango area askoz gehiago ezagutzen da, Kale Barria edo kanpoko ekialdeko area hori, eta barrenkale alde honetan dagoena gutxiago. Baina, bueno, asko dira, datu asko dira lortutakoak guzti horietatik, eta hemen egin dira, hau ere garrantzitsua da, nire ustez eta nire esperientziak esaten dit. Egin dira indusketa mota ezberdinak. Gehienak izan dira indusketa zabalak, area zabaleko indusketak. Hori garrantzitsua da, ze klaro, zulo txikitsuak egin ezkero, hemen agertzen dana orube baten, ja partzela bat dena, hor zer gertatu den jakitea, ia ezinezkoa da. Hau da, interpretapenak hobeto egiteko eta bar oso interesgarria, oso garrantzitsua da horrelako hirietan eta indusketa zabalak egitea, alden neurrian behintzat. Hemen egin dira, indusketa osoak, irudi batzutan ikusi duzu, ia orube osoa zabalik, egin dira baita kontrol arkeologikoa, zundak eta txikiagoak, eta apurtxo bat denetik egon da. Bai, egia da, hauetariko asko, beste batzutan hau ez da gertatzen, beste hiri bildu batzutan, indusketa zabalak izan direla. Honek zerikusia dauka, hasieran egindako ikerketa historiko-arkeologiko batekin. Claro, legea ikusi dugu, 80-ekoa, momentu hartan hasten dira gauza asko, baina, claro, inok ez zekien ze ezaugarri zituen sustrato arkeologikoak onelako hiribilduetan. Orduan, hasi ziren, Eusko Jaurlaritzaren iniziatibaz, ikerketa historiko-arkeologikoak egiten. Bueno, hemen egin zan 1913an, parkatu, onelako ikerketa historiko-arkeologiko bat, ikusi zen sustrato arkeologikoa interesgarria zala, orduan horren arabera, ikerketa horren arabera, Eusko Jaurlaritzak babestu egin zuen hemengo gune arkeologikoa gorenengo mailako babespenarekin. Zermugatutako ondasun bat da, gorenengo maila dauka. Orduan horrek bultzatu du onelako indusketa zabalak egiteko aukera. Beste askotan, nik esango nuke ezin dala egin horrelako indusketa hain zabalak. Bueno, hemen daukagu panorama hau.
Proiektu apurtxu bat ikusi duzue, ikerketa historiko-arkeologikoa, hemen ikin dira ikusi duzue induzketak, mota askotakoak, hemen ez da agertzen bai, aipatu nahi nuke baita. Hemen planteaturiko problematiken inguruan, egin dira baita interbentzio batzuk, interbentzio arkeologiko batzuk, ikerketa interbentzioak izen direnak, ez prebentzio arkeologikoak. Esate baterako, 2012-garrenean, Tabira, San Pedro, Tabiran eginda induzketaren bat, eta beste batzuk ere egin dira, beste ekintza batzuk edo egin dira horren arira. Aldez aurreko planteamendu konkretu batzukin. Bueno, eta hemen daukagu edapen proiektua bebai, lehen esan dudana ez, interesgarria dela gizarteratzea egiten dena, hori oso komplikatua da, gehien bat irien mundu honetan ez. Bueno, saiatu gara apurtxu bat jarraikortasuna ematen edapen proiektu honi, eta ez gara geratu edo saiatu gara ez geratzen gauza puntual baten, bai? Eta hor daukazua irudi bat induzketa baten bizita gidatu bat, induzketak eta askotan oso komplikatua da bizitak egitea. Orube pribatu baten zau sartuta, batzutan etxea daukazu ganean, eta klaro, zelan sartu bertara jentea gauzak ikusteko eta bar, ezinezkoa da. Orduan, aprobetsatu egin behar da, normalean induzketa publikoak direnean, eta horri agertzen den irudia da, Santanako irudia, eta horren promotorea udaletzea izan zen. Eta orduan, zabaldu egin dira, kasu honetan hau, komentukaleko beste bat ere bai zabaldu zen, zabalak direnean eta posibilitateak daudenean erakusteko oso interesgarria delako. Oso arrakastatuak izaten dira ganera horrelako bizita gidatuak. Gero, hor irudi handian daukagu maketa bat. Bai, maketa hori, maketa horrek errepresentatzen du Durango 15. mendiaren azkenetan, azken urteetan, bai? Eta eskalan eginda dago, 100 eskalan dago, eta orain, momentu honetan, Durangoko museoan dago, museoaren irudia azpian daukazuena da. Bai? Bera, gela baten dago, panel esplikatibo batzukin eta abar, eta bultzatu du, nolabait, jentea joatea berriz Durangoko museora, maketa hori ikustera, bai? Datu arkeologikoekin eta datu dokumentalen bidez eginikoa. Bai? Eta orduan, egin dira baita bizita gidatuak maketa hori hobetu ulertzeko, egin dira bizita kontzertatuak eskolekin eta bar umeak, edade ezberdinetako umeak eta joateko, eta momentu honetan da tresna pedagogiko interesgarri bat, tokiko historia purtsu bat hobeto ezagutzeko. Eta beko irudia da museoarena, eta museoa hor jarri dut ze berak eskaintzen digu lehen aipatu dudan jarraikortasuna, bai? Hor egiten dira, horretako gauza aparte, hitzaldi zikloak, urtero egiten ditugu guk ere, argitalpenak ere bultzatu ditu udalak eta museoak, argitalpen divulgatiboak, eta bueno, guzti hori apurtxu bat niretzat behintzat garrantzitsua da, ez, edapen proiektu hori. Ezin da geratu gauza gure gauzatan, gure maietan datu horiek. Bueno, Durangoko historia arkeologikoki eraikiko dugu, hemendik aurrera. Ez dakizu lan noan? Ui, bueno. Durango sortzen da, espazio geografikoa ere garrantzitsua da, ez? Sortzen da, Bizkaian dagoela argi dago, baina 11. mendetik dokumentuetan eta agertzen da Durangoko konte bat. Hau da, administratiboki 11. menderako Durangaldea Durango da, ez da Bizkaia. Bai? Beraz, personalitate propioa dauka, bai geografikoki, bai politiko-administratiboki, eta ganera hori historikoki. Bai? Hor daukago, Durango, ganera komarka, Durango izenarekin sortzen den, bai, dokumentuetan horrela sortzen da, horrela esaten zaio, eta ardian hiribildua. Bueno, oso baldintza geografiko onak ditu, eta beren arrakastaren arrazoi bat hori izan daiteke, ni pentseu. Bide gurutze baten dago kokatuta, hegoaldetik iparraldera duan bide baten, hau da, mezeta lotzen du Portu Kantabriarrekin, Leketiorekin, Bermeorekin, eta bar, eta gero, mendebaldetik ekialderantzako bidea ere hortik pasatzen da. Orduan, lotzen du Nerbioi inguru horri ibaia, Deba ibaiaren inguruarekin, Donosti, eta bueno, area guzti horrekin.
errekurso naturalak eta onak dira, eta bueno, garrantzitsua da, ni pentseu, azpimarratzea bide gurutzearen paper hori, ze hori jokatu du, eta merkataritza izan da hemen egin diren direnetatik, jardueretatik nabarienetariko bat. Bueno, eta irudiain polit honekin zer esan nahi dut. Bueno, ba esan nahi dut iria sortu aurretik begiratu egin eta iriaren sorrera hori, sorrera prozesua gustatzen zait esatea. Iria ez da sortzen fundazio karta bat dela eta pum, perretxiko baten moduan sortzen da bertan. Ez. Hemen haratago joaten bagara, sakontasunez analizatzen badugu asuntua, ezin dugu hitz egin fundazio momentu batez, baizik eta fundazio prozesu batez. Eta hori ulertzeko oso garrantzitsua da, ezinbestekoa da ikustea ze panorama zegoena horren aurretik. Ze horre, hori baldintza handi bat izango da gero sortuko den hiribilduarentzat eta bere sorrera prozesuarentzat. Bai? Orduan, zer gertatzen ari da erdi aroan komarka honetan gure hiribildua hor sortzeko. Bueno, 12. mendera joaten bagara, hemen prozesu bat bere badaukagu jarrita. Eta hemen daitugu monastegiak erdi-erdian jarrita eta herriskak bere inguruan. Bueno, 12. mendea oso mende interesgarria da. 12. mendearen hasiera hartu eta amaiera hartzen badugu, hor panorama erabat ezberdina izango litzateke. Persona bat egon albalitz hasieran eta amaieran, ipentzetote lukela ezagutu ere egingo lurraldea. Bai, ontsi ikusiko dugu zergatik. Bueno, 12. mendean hasten dira monastegiak protagonismo handia hartzen. Karta puebletan, Durangoko ez da konserbatzen, baina beste karta puebletan agertzen dira monastegiak. Aipatu egiten dira hemengo monastegia, beste monastegia, beste monastegia. Hau da, monastegiak izango ziren hiribilduak sortu aurretik protagonistak paisaia honetan. Monastegiak ez pentsatu direla frailak eta egoten diren lekuan. Monastegiak izango ziren, eta horrela konsideratu behar ditugu, ustiapen unitateak. Monastegi hauetan egongo zan kulturako espazio bat, elizaren bat, eta normalean eliza horiek izaten dira, eliza propioak, pribatuak izaten dira. Orduan, konsideratu ustiapen zentruak direla momentu honetan. Monastegi guztiak ez ziren iguelak ere izango, batzuk oso potentiak izango dira, eta, bueno, aipatuko ditugu batzuk, ez? Eta beste batzuk askoz ere txikiagoak. Zer gertatzen da, 12. mendean, ematen dela, hor herriska jarri ditugu hor egaz moduan, ez? Aurreko, momentu honen aurreko protagonista izango zan herriska hor jarri duguna. Momentu honetan, 12. mendean, mendean zehar, egiten dena da konzentrazio prozesu bat. Eta lehen herriskak sakabanatuta egongo zirenak paisai osoan, eta hor momoitio eta ondo ikertuta eta ondo publikatuta dauden aztarnategiak ditugu, hoien nekropoliak abandonatu egingo dira eta gauza asko, sakramentu asko eta bar, konzentratuko dira monastegietan. Eta honek esan nahi du, errentak ere monastegi horietan konzentratzen direla. Eta herrizketako tenpluak, momentu honetan artea aurretik protagonistak izan zirenak, geratuko dira erdi abandonatuta. Jentea bizitzen da herrizka horrietan, bai ez da lurperatzen, eta kulturako tenpluak ere txikituta ikusiko ditugu, bigarren mailakoak izango dira, protagonismoa monastegietan. Monastegi horiekan era egoten dira lehengo herrizkak, herrizka zarrak egoten ziren sakabanatuta magaletan, altura txikitsuetan eta bar, ez? Oiz mendian eta bar. Bakarai ezagutuko duzu agian, Goiuria eta horrelako lekuetan, leku altuetan. Monastegi potenteak bat emat izan ezik, Ziortzako izan ezik, daude Bailaratan kokatuta. Abadinokoa, Etxebarriako San Agustin, Durangoko konteek fundatu zutena, 11. mendean, hor daude. Orduan, konzentrazio eklesiastiko honek ekarri zuen berregiturak eta berri bat, ez? Lurperak eta ohiturak eta aldatu egingo dira, hasten dira lurperak eta kasko sobeto antolatzen, ez eteraterako. Familiak, ikusten dira, lurperak eta familiarrak ez dut esango, baina bai ikusten direla eta lehen ez ziren ikusten gorpubi, hilobi baten sartuta, lehen horrelakorik ezan ikusten esate baterako. Esan dut, sakramentua konzentratu egiten direla, honelako monastegietan, eta horrekin batera errentak, eta horrekin batera aberastasuna, bai?
Monastegiak gure lurralderako, Durangaldean nabil, San Agustin de Etxebarria, 1543-garrenean fundatutakoa, Durangoko kontek fundatu zuten, eta abadino jarri dut letra handiagoetan, ze Durango hiribildua fundatu zen abadinoren lurraldean, abadinorik kendu zion zatitxu bat. Honako monastegiak ekarriko dute paisaiaren jerarkizazio bat, bai? Eta lehen esan duguna, apurtxo bat aurreko irudiarekin geratu. Herrizka geratuko dira bigarren mailako auzune bezala, hango nekropoliak abandonatu egingo dira, begiratu hau ere, eliza berri hauek, monastegietako eliza berri hauek, hainbeste diru konzentratuta, berriztu egingo dira, eta berreraikitzen dira era erromanikoan, bai? Eta eraikuntza teknikak eta izango dira askoz ere sofistikatuagoak. Esate baterako, Etxebarriako San Agustin, erromaniko erara berregingo da, 12. mendean. Eta hor sartzen dira, kanezilioak, sartzen da, ganga, arrisko ganga bat, sartzen dira elementu dekoratibuak, sartzen da kalitatezko arkitektura bat, lehen ezagutzen ezena. Eta, bueno, hori, jerarkizazio hori, ikusten duguna. Bueno, ganera, pentsatu bebai, hemen aipatu ditut, Abadino, San Agustin, Etxebarriako San Agustin, monastegi hauek izango dira geroko elizaten buruak. Momentu honetan ezin dugu horretaz, ez dira elizaten buruak, baina ikusten duzue, hasia hemen dagoela. Bai, Abadino, gaur egun, elizate baten burua da, elizate handi bat da eta potentea. Bueno, hemen irudi batzuk apurtxu bat. Lehen aipatu ditut herrizkatxo txikitxo horiek hor eskeita geratzen direnak apurtxu bat 12. mendean. Itxura apurtxu bat hau izango litzateke. Bai, hauek dira irudi batzuk arkeologi museotik hor panel bat dago, eta ikusten dugu zelako etxeak izango ziren. Normalean izaten dira egurrez eta material galkorrez eginiko etxeak, eta horregatik ez dira geratzen arrasto asko, negatiboen bitartez askotan ikertzen ditugu nelako gauzak, eta geratzen dira poste zuloak eta horrelako elementuak, ez da? Eta ikusten duzue, behian dagoena, hor dagoen irudian, azpian, hor lehiotxu bat ikusten duzue. Bueno, hori izango litzateke templua, edo herrizkatxu honen elementu noblea, eta zelan erakutzi nobletasun hori horrelako lehiotxoak sartuta, eta hor daukazu benetako lehiotxoa, berrerabilita dagoena ermita baten, bai? Amatzan hain zuzen. Eta goian daukazue beste irudi bat eta da nekropoli batena, Momoitioko nekropoli batena, eta ekarri ditut elementu bi hauek ze orain denbora gutxira arte herrizka hauek ezagutzen genituen edo paisaian uzten zituzten errastuak oso eskasak eta umilak ziren eta ganera nekropoliekin lotuak. Hau da, bagenekien nun lurperatzen ziren, nolabait, baina ez nun bizi ziren. Eta purtsu bat panorama aldatzen doa, eta hau da argineta, orain aurten ez dute industu, baina bueno, arginetako irudi bat. Argineta badakizue Elorrion dago kokatuta eta badakizue multzoa, ez dut ekarri oso ezaguna delako, baina bueno, azken urte hauetan, kanpaina ezberdinetan, ibili dira induskatzen, eta ikusten duzue poste zuloak eta zelakoak agertzen diren hemen. Hau da, herrizka baten, edo izan daiteke behintzat, herrizka baten egoeraren seinalea. Bai? Bueno. Monastegiak eta beraien itxura gaur egun. San Agustin da goratxo hau dagoena, eta Abadinokoa begiratu zantzokat, zelako eraikuntza potentea. Panorama honetan, aldez aurreko panorama honetan, beste elementu garrantzitsu bat daukagu hemen. Eta da, Aitzikiko gaztelua, ez dakit ezagutzen duzuen, edo mendizaleak zareten edo ez, Aitziki dago, hortxe daukagun punta-puntan. Hemen ikust? Hau bai, egit, bale, peitu. Ba, hemen egongo litzateke ez, hor daude errastuak Aitzikiko gazteluarenak. Geratzen dira hormazatiak, geratzen da aljibearen zati bat bebai, eta bueno, elementu arkitektoniko ezberdinak. Hau izango litzateke, errekreazioa, asko zobetu ikusten da horrela, eta bueno, ikusten dugu. Aitziki ezin gara sartu honen paperean orain eta bar, bai Aitziki kuriosoa da, 11. mendean sortu edo hasi zirela erabiltzen hori, eta 13. mendean desagertu egingo da. Bai Aitziki eta bai beste batzuk ontsikusiko dugunez.
Bueno, eta Tabira ja hurbiltzen goaz, Tabiraren ingurune hurbilan zer gertatzen ari da momentu honetan. Eta beraren inguruan ditugu ja hiru elementu interesgarri. Bueno, Mikel, azpitik hasiko naz, Mikeldikoa, a ber, begira, kasko historikoa daukagu erdian, Mikeldi iparraldean, eta Tabirako San Pedro. Eta danetan, distantzia larregirik ez dago, ikusten dugu ja hurbiltzen ari garela, eta, bueno, Mikeldin berreskuratu zen orain urte asko nekropoli bat. Nekropoli bat eta fetxatu zen 11. mendetik 13. mende bitartera. 13. menderako abandonatuta egongo zen. Tipologia izan zen irizpidea. Gero, ditugu, kasko historikoan agertu diren, begira, kasko zaharraren lehen okupazioa lanerako espazioak eta, bueno, hiribildua izan aurretik okupatuta zegoen bere espazioa. Honen seinaleak aurkitu ditugu Kale Barrian. Kuriosoa da izena Kale Barria izatea eta bertan elementurik zaharrenak egotea. Tabira fundatu aurretik egondako tailer bat izango litzateke hau. Bai, lanerako espazio bat. Hemen ikusten duzue tina moduko bat, azpian egurrezko oinarria dauka, eta bueno, fetxatu ahal izan genuen hori, eta kolokatzen gaitu 11. mendearen azkeneko zatian edo 12. mendearen hasieran. Beraz, irizpideak ditugu esateko hor okupazio bat zegoela hiribildua izan aurretik. Kanera, hau atera zen beste elementu batzukin, eta hor daukagu harri borobil bat, errota moduan erabiliko zena, eta gure proposamena da tinteak eta austeko erabilitako errotak izango zirela. Eta hemen aurkitutako espazio artesanal hori erabiliko zela tinte etxe moduan, hau da, larruak eta telak eta tintatzeko moduan, beste egitura batzuk eta aurkitu ziren bertan. Kuriosoa da, lehen okupazioaren zantzuak izatea, tailer batenak, lantegi batenak eta Kale Barrian. Ze Kale Barriak hartu egingo duaria momentu honetan, baina etengabe eta historikoki Kale Barrian egon dira kokatuta, Durangoko kasuan behintzat, tailer gehienak. Gero bai burdinarekin lotuak eta beste jarduera batzukin lotuak. Baina izaera obrero hori, nolabait esateko, hasieratik dator. Hemen daukagu San Pedro, Tabirako San Pedro, lehen aipatu dudan hegoaldean egon dena. Bueno, hemen hau leyendas betetako leku bat da, hemen pasatu da Dalda eta Jaun Zuria eta ez dakiz zer eta bueno, gauza asko pasatu omen dira hemen. Teoria batzuk arabera edo autore batzun arabera, Tabiran eta toponimoa gogoratu iria Tabira moduan sortzen delako, hori ardatz moduan hartuta pentsatu izan da hemengo Tabiran, San Pedro inguruan sortuko zela hiribildua eta gero trasladatu egingo zela gaur egun dagoen lekura arte. Bueno, hori frogatu barik zegoen, zalantzagarria zen, orduan planteatu egin genuen ikerketa proiektu bat hemen. Eta bueno, hemen irakurketa estratigrafikoa, induzketa batzuk, georradarraren bidez miaketak egin ziren eta bar. Eta bueno, apurtxo bat emaitzak, guri dagokigunez orain momentu honetan hauek izan dira. Hemen nekropoli bat aurkitu zen, oso egoera txarrean, kontserbazio oso egoera txarrean, eta nekropolian bi fase ezberdin daude. Ikusten duzue, honek batak bestea ebaki egiten duela, horrek esan nahi du fase ezberdinetakoak direla. Bai? Orduan, zaharrena hau berdez dagoena izango litzateke, eta beste biak esparkatu. Hau, hirugarrena, beltzez dagoena, izango litzateke zarrena, ez dakigu, ezin izan dugu fetxatu, ze oso txarto zegoen gorpua, baina dakiguna da, ez doiela hemen daukagun elizarekin. Beste eliza batekin joango zan nekropoli hau seguruenik, eta ez dakigu ze fetxatan gauden ere. Beste nekropolia bai fetxatuta daukagula honen bitartez, hemen agertu zen gorpuaren bitartez. Eta fetxatzen da, kuriosoa da, zerrepikatu egiten dira fetxak, 11. mendearen azkena, 12. hasiera horretan. Hau da, Durangoko Kale Barrian zegoen tailerra eta nekropoli hau eta eliza hau martxan zeuden momentu berean. Bai, nekropoli hau ere
desagertu egingo da, amairugarren menderako ja, abandonatu egingo da. Bestearekin gertatu den bezala, Mikeldirekin gertatu den bezala. Ordan, klaro, hemen planteatzen dira gauza asko. Hiru gune ditugu hasiera horretan, zer gertatzen da gune hoiekin? Denak ziren berdinak, edo izaera ezberdinekoak ziren, jerarkia bat zegoen horrelako gune txikitsuen artean, edo zer gertatzen da? Dakiguna da, desagertu egiten direla bi, eta gaztelua bebai, eta indarra hartzen duena izango dela, hiribildua gero egongo den lekuan geratzen dena. Erabat transformatuta egia da, baina horrek izango du jarraikortasuna. Bai? Orduan, panorama honetan, aipatu ditugu, herrizkatsuak, monastegiak, eta orain, panorama komplikatu honetan, 12. mendean, sartzen da beste zelula bat, eta da hiribildua, eta lehen aipatu dugu, potere zentru berri bat dela, bai? Eta hemen sortuko dira indar asko potereen artean, bai? Iria ez da konserbatzen karta Puebla, deitzen dena, edo privilegio gutuna, eta teoriak aipatu ditut, San Pedrorena eta beste teoria bat, sendoena zan, 12. mendearen azken urteetan sortuko zela. Ez, parkatu, 13, txarto jarrita dago, 13. mendearen azken urteetan sortuta zela. Bueno, arkeologikoki edo materialtasunak zer esaten digu guzti honetaz. Bueno, ba, hemen Santanan eginiko induzketa da hau, eta hemen ikus daitezke gauza interesgarri asko hasierako planteamentuarenak. Hemen daukagu hiriaren hasiera begien aurrean, eta fundazio prozesu hori, lehen esan bezala, ez? Bueno, hemen ikusten dugu kriston alegina egin zela lekua adaptatzeko, bai? Hemen ikusten duzuen lerro hau, hemendik datorrena, onantza zetorrena eta guzti hori, da ibaia hemen alde honetan dago, ez da ikusten bai alde honetan dago. Kokatzeko igual hemen daukazue arkua, Santan arkua, bai? Hemen erreka dago eta hemen daukagun lerro hau da ibaiaren kauze sarra. Kauze sarra egin zuten betekinez. Konturatu zelako lana izango zan hau, Bustina erabiliz, ze pasatiak ere bai agertu ziren, eta betekin, kriston betekina eginda gero, guzti hau betekina da, bai? Egin zutena izan zen, oi, parkatu. Lehenengo lurra edo espazioa egokitzeko, gero plangintza, erregularra eta lehen esan duguna, hobeto egiteko. Lehen plangintzaren seinaleak hemen ditugu. Eta ez hori bakarrik, ganera, hau erabili zuten, kauze zarra hori eta betekin hori eta erabili zuten, hau egiteko. Hau kanalizazio bat da. Ur kanalizazio bat, errekatik datorrena, desbideratu egin zuten ura, konturatu zelako errekursoa izango zen, ze garrantzitsua beraientzat. Eta desbideratu egin zuten ura, hemen kanal baten bidez, kanala berez hau materialki ez da hasierakoa, baina kanalaren bidea bai, hasierakoa da. Bai? Eta hemen derrigorrez pentsatu behar dugu egongo zela errotaren bat. Gero dokumentazioak aipatzen du errota, baina beranduago. Bai? Beraz, horrentaz aparte, hemen daukagun beste hormatxu hau, hori da arresia. Arresia egiteko, zimentazioa egiteko hemen ebakizuten fosa handi bat, 2 metrotar arte, berantza, eta arresia alizan genuen fetxatu genuen 12. mendearen azkenetan edo 13. mendearen hasieran, bitarte horretan. Horrek esan nahi du, pentsatzen zeina, baino mende bat zarragoa dela hiribildu hau, hasierakoa izango zela hau. Gero, konturatu, uraren errekurso hau, horma hau, ez da momentu honetakoa, horma hau da 15. mendean hemen egin zen eliza batena. Eliza bat sartu zen bertan. Baina begiratu ze kuriosoa. Elizaren horma hau izen da, elizak aprobetsatu egin zuen arresia, eta bere horma bat arresia izango zen, baina elizaren azpitik pasatzen zen kanal hau. Eta, klaro, eliza egiten da 15. mendean, eta etengabe, dokumentazioa eta etengabe dabiz, arazoak dituela, estabilitate arazoak dituela, humedade arazoak dituela, eta zelan ez, gero konturatu ginen zergatik. Zer egin zuten, azkenean 18. mendean, bai, 18. mendean, bota egin zuten, eta beste bat eraiki, gaur egun dagoena eraiki. Hau ere, bueno, ez doko denporak larregi, baina eliza hau ere kuriosoa da,
orientazio aldetik iparraldera, eperraldetik egualdera begira dago eta berezitasun asko ditu. Hemen daude, hilobien marka batzuk, hemen 18. mendeko kanpain molde baten arrastoak eta guzti hori. Bai? Baina, bueno, hasierako Durango hemen daukagu. Ikusten duzuen, planifikazio ikaragarri bat ikusten da guzti honetan, kriston lana ere bai. Eta azken finean, poterek, momentuko poterek, izan zuten interesa honelako nukleo bat bultzatzeko. Bai? Eta gero, klaro, arrakasta izan zuen gero ere. Arreziaren zati bat, bueno, eta hemen ikusten da, hemen baditute ikasle hori batzuk, hainbeste bider, estratigrafia eta ez da, izer, begira, pum, pum, zelan datorren bata bestearen kontra, eta hau da Elizaren norma, eta hemen arrezia, eta zelan estratigrafia oso argia da, ez, kasu honetan. Eta, bueno, hemen, kuriosidade bat, baina esan dut, arrezia sartzeko egin zutela fosa handi bat, bi metrotakoa, eta azpian agertu zaigun elementu hau. Obran ibilitako tresna bat izango zen, errestauratuta dago, burdinezkoa da, eta piko moduko bat da. Itxura denez, edo bertan geratu zen, edo bota zuten ja desesperatuta, eta edo bertan geratu zen apurtu egin zelako, edo zerbait gertatu zitzaiolako. Baina kuriosoa da, azpian, o fosaren azpian, honelako elementu bat agertzea. Ez da bakarrik horra gertu arrezia Barrenkale aldean ere bai, eta hemen ekarri dut hau, begira, hau izango litzateke Barrenkale, kalearen kota, hau arrezia, eta hau erreka. Bai? Konturatu zelako obra egin zuten hemen ere, foso moduko bat egin zioten, barruko foso bat egin zioten. Bai? Eta hau ere, fetxatu ahal izan da momentu berdinean. Beraz, 12. mendearen azkenetarako eta 13. mendearen hasierarako, hau planifikatuta zegoen, eta hori bakarrik ja, egitura potente batzuk eginda zeuden momentu honetan. Bai? Bueno, arrezi zatiak ikusi dira, leku askotan, eta hemen marka, fase nagusi biditu arreziak, eh? Bat berdez dago sarrena, eta horiz dago ja berriagoa, dana, ja 15. mendekoa eta bar. Eta hor beste irudi bat, Barrenkalen aurkitutako arreziarena. Kalitatezko obra bat da, obra askea, bueno, ez gara sartuko orain, ez dago denpora berik ere. Gero kalderak edo badaude, ba, bota, lasai. Bueno, eta horrela sortzen da hiribildua. Ikusten duzu planifikatuta, hiru kale izango ziren hasierakoak, beraien portaleekin eta abar. Eta gero erregulartasuna oso nabaria da, bai? Hor gauza asko esan daitezke, baina nasartuko. Hau bai esan nahi nuke, lehen mendeen protagonistak dira lantegiak. Lehen ikusi dugu, hasiera baten lantegia zan, gero ere bai. Gero askoz gehiago egongo da burdinaren transformazioarekin lotuta, hiribildua bera. Eta hemen ikusten dugu, zelan hasiera baten, hemen ditugu fraguak edo direnak, hor naranjas jarrita, eta ikusten duzue, hau kalebarria da. Hai, kalebarria da. Hemen daukagu, lehen aipatu dugune tinaren tailer hori eta bar, hemen egongo litzateke. Baina, espazio hori ere, aprobetxatu egiten da, bertan, fragoa bat jartzeko gero. Bebai, orduan, etengabe, hori iarduera hori artesanala, etengabe egongo da. Azken finean, hau da, bebai, apurtxu bat, espazioaren banaketa sozial bat ikusi ahal izan da. Ze honelako ekintzak eta honelako lekuak eta establezimentuak hor daude gehienak kokatuta. Ez bakarrik, hemen ere badago beste bat, baina bai gehien bat. Eta berdez daudenak dira beste jarduera artesanal batzukin lotutakoak. Hemen jarri dut hau, hemen gehien bat honekin lotuta. Ze testu idatzien arabera, jarduera artesanal nagusia Durangon izango zen paineria. Kuriosoa da, askoz gutxiago aipatzen da dokumentu idatzietan burdinarekin erlazionatutako edozer gauza. Eta kezka hausnarketa da. Arkeologikoki ikuskorragoa da burdinaren transformazioa, ze hor geratzen dira zepa, geratzen da ez dakit zuaren marka gauza asko, baina beste jarduera batzuk gerta daiteke ez izatea hain ikuskorrak. Orduan limite horiek edo muga horiek ere pentsatzeko modukoak direla.
Beste gauza bat da, dokumentu idatzietan agertzen den guztia ere, igual apurtxo bat horre zalantzak egon daitezkeela. Ze gauza batzuk agertzen dira eta beste batzuk askoz gutxiago, ez? Bueno, bai, kofradia bat, bai, bazegoela paineruena, eta bueno, hor agertu dira elementu batzuk, telar txikitsuak eta horrelako gauzak. Baina gehien bat guk ikusi duguna behintzat izan da burdina, eta burdinaren transformazioa. Etxeak, bueno, etxeak egiteko hauek ere, dira, hemen Larizen agertu ziren, hauek ere fetxatuta daude eta horregatik jarri dut. Hasierako etxeak izango ziren hauek ere, 13. Ingurukoak. Hemen AB batzuk eta ikusten dira jausita, erre egin zen etxe hau. Bai, eta bueno, dana dela, betiko topikoa, etxeak izango ziren egurrezkoak, bai, egurra erabiltzen da, bai ez bakarrik, eta hemen ikusi ditugu gauza interesgarri asko. Harria erabiltzen da, sokaloak egiteko, baita poio moduko hauek, posteak eta bertan jartzeko, hor, harria erabiltzen da, adoba erabiltzen da, adrelu erabiltzen da, eta horrek esan nahi du, inguruan, bazegoela, teila erabiltzen da, bai, ia hasieratik. Orduan, horrek esan adibu baita, inguruan telleria bat egon behar zela, gutxi gora bera badakigun non egon zitekeen, eta adreluak egiteko, labea, eta bueno, elementu eta infraegitura asko egon gozirela. Bai, harria erabiltzen da, eta arrobiak nun dauden ere apurtxua kolokatuta ditugu, eta nundik ekartzen zen harri hori. Ja, bagoaz 15. mendera, ze urrengo fase handia, eraiketa honetan, iriaren eraiketa horretan da 15. mendean. Zer gertatzen da hemen? Bueno, ba, konturatuko zinen, maketa 15. mendekoa da. Lehen jarri dudan rekonstruzioa pepai. Zegatik, bueno, loraldi potente bat bizi izan zelako momentu hartan. Zeran ikusten da hori? Ba, ikusten dugu, kale berri bat sartzen dela irigintzaren barruan, kale barria, lehen horri errastu zaharrenak dituen kalea, momentu honetan sartzen da zarearen barruan. Momentu honetara arte ez zen sartuta egongo. Horrek esan nahi du, arresi berri bat egin zutela alde honetatik, arresiaren berregite lan potentiak ikusi ditugu alde honetan ere bai, arresi zarra egongo zan, baina egin ziren konponketak eta berreraikuntzak. Bai? Gero, hegoaldean beste obra oso potente bat egin zen, lehen aipatu dugun Eliza, horre azpitikura pasatuz eta guzti hori, 15. mendean sartzen da. Horrez zer esan nahi du, horre ere espazioa erabat apurtu egingo da laurrekoa, hor egiten da Eliza berri bat, horrek esan nahi du portale berri bat ere egingo dela hor, portale interesgarria da eta merkatuaren portalea deitzen da ganera, esanguratsua da baita. Eta horretaz aparte, hemen ez dira agertzen, baina arrabalak hasiko dira betetzen, eta area honetan, eliteak, hiri eliteak ja, hasiko dira bizibilizatzen hiri zarearen barruan, eta hasiko dira jauregiak eta egiten. Eta lehen ikusi duguna, Larizekoa, errestauratuta eta guzti hori, momentu horretakoa da baita. Bueno, hemen irudia, lehen ere ikusi duguna, Eliza bi izango ditu hemendik aurrera eta bar. 18. mendea, ontsa amaituko dugu, beste hemen, hegoaldean, beste aldaketa sakon bat. Lehengo Eliza zarra, 15. mendean hor sartutakoa, bota egingo dute, 18. mendean, 1723 inguruan, Eliza berria hor daukaguna egingo da, eta hor sortzen da orain ezagutzen dugun plaza espazioa. Ze momentu horretar arte, ez egoen ez plazarik, ez ezer, ze Eliza, ikusi duzuenez, egon gozan askoz aurrerato, askoz pegatuagoa etxei eta pegatua. Bai? Eta azten dira, inguruko espazioak antolatzen konbentuen bitartez. Eta ziko dira jauregiak ere ja arrabaletan eta egiten. Egia da, 18. mendean nahiko kritikoa dela herriaren zat. Barruan ez dira ikusten duzuenez gauza berri asko. Ze nahiko kritikoa izan zen gauza ezberdinak izan zirela eta. 19. mendea izango da, ja, bueno, ba, erregularizazioaren mendea, hasiko dira baita arresiaren komponente simbolikoak galdu egingo da, eta hasiko dira arresia botatzen, eta hor hemen daukagu arresi zati bat ikusten duzue, zati bat kenduta. Bueno, ba, arresiak bota egiten dira, berra aprobetsatu egiten da arria, nola ez, eta hemen tokatu zitzaidan ikustea dokumentu baten, 19. mendeko dokumentu baten, zelan udalean diskutitzen ibili ziren gaur ezagutzen dugun arkua, Santanako arkua, begiratu zelako arkua, bota edo ez bota. Eta hor, ganera, eztabaida sutsuak. Guretzat orain,
ezin da ulertu. Beraientzat bai, beraientzat ja arresia eta elementu sorrak izango ziren ostopo modukoak. Orduan botateko ez dago inolako pegarik askotan, ez? Eta bada baita infraegituren mendea. Hemen ura ekarriko da eta hemen kanalizazio potenteak eta hiriari ura eramateko. Bueno, gutxi gora bera, hauxe. Eta bueno, 20. Mendearen adibidirik ez dut ekarri, baina bueno, ekarri dut hau. Apurtxu bat 20. Mendean Durangon, bueno, ikusten da desarrollismo, kriston desarrollismoa nabaria da eta etxadi handiak daude era bat transformatuta. 60. Hamarkadakoak eta abar, gerrak ere utzi ditu bere markak eta apurtxu bat irudi hau ekarri dut hasierakoarekin lotuta hiri bizi baten gaudela, apurtxu bat adierazteko, jarraitu egiten dugula gure lanetan, batzutan induzketak izango dira, baina beste batzutan laborategi lanak eta beste batzutan buru austeak galdera berriak planteatzeko eta bar, agian hori azken hori da garrantzitsuena, ezta? Eta apurtxu bat gaur egun ere eraikiten ari garela erdiaroan sortutako hiri bildu hau. Eta listo, eskerrik asko. Eskerrik asko Belenei, eta gehien bat egin duen esfuerzo ordu beten mila urteko historia sintesis bat egitea oso zaila da. Eta ni esperientziaz, nik Durango tokatu zaidan behin lan aitea baita ere. Goien kale, no, nahiz alagoatzen, bai? Goien kale, hogeian egin zen. Uxe, mea, fitxatuta. Ni baino beto daki. Ez. Eta, guen zabalduko dugu galderaren zea, norbaitek eskaren bat baldin badauka, galderatxon bat, guen daukera, edo bestela. Juantxo, esan. Txen, txen. Ah, bai. Bueno, bi diagrama jarri dituzu, induzketak, hiribilduetan, ba, kanpoko landetan egiten den lana, eta gero argitalpenak. Laizter egingo ditugu 30 urte Euskal Kultur Ondarearen legearekin. Hortan, zerbait egin behar genuenean, ba, etxegileak eskatzen zituen aurrekontu ezberdinak, arkeologo talde ezberdinei. Eta generalki etxegileak hartzen zuen merkena. Beraz, lure eremu batean, talde batek esaten zuen zundaketa arkeologiko bat 2 metro bider 2 metro. Eta igual beste batek open area, lur zabalean egitea. Hor egon da leia egon da guztion artean. Eta gainera eskaintza horretan ezin zan sartu materialen datu basean sartu geroko azterketa eta artikulo zientifiko bat idaztea. Hori izan da errealitate bat. Igual hor dago zerbait, no? Ba, legearekin aurreratu dugu pila bat urte guzti hauetan. Oain berritzeko saioan egon dira legealdi honetan, nik ez du zirigorra ikusi, ez da gauzatu. Zer egin beharko genuke arlo horretan? Hauze da, induzketa arkeologiko bat egin behar danean hiribildu batean, dagoen presio urbanistikoarekin, guztien nahi dituzte etxe bizitzak merkeak, eta nahiago dituzte etxe bizitzak merkeak lurrazpikoa harakatu, idatzi edo ikertu baino lehenago. Hor aldaketaren bat somatu da, bide berdina jungo da, zure gogo eta txiki bat nahiko nuke. Porque azken batean, igual ez dakit, zenbat tesis doktoral egin dira hiribildu batetaz, zuk egin duzun moduan erkidegoan ere bai jakin nahiko nuke. Bale, galdera ona eta zaila. Datxarrena da iraganean egin duzula berba, bai hori gertatzen ari da, orain, egia da. Ordu nik horri ikusten dut gestio arazo bat. Claro, arkeologo bati ezin diozu berari eskatu egin hau da, erakunde gestionatu egin behar dute, eskuartean daukaguna hori alde batetik.
Eta nik tesiaren bitartez ikusi dudana bebai izan da, eta nire proposamena igual hortik joango litzateke, eta apropos jarri dut. Ez da berdin Herrigoiti eta Gasteiz. Orduan, trajektoria luzea daukagu ja. Badakigu hiribildu bakoitzak zer eman dezaken. Horren arabera, datu horien arabera, nik planteatuko nuke, eta ematen, agian emango, ez dakit zer dituko zaizuen, baina aukeratzea zeintzutan egin eta beste batzuk itxi. Problematika konkretu batzuk, historiko batzuk, igual planteatu. Beitu, ez dakit Durango da oso garrantzitsua da, ematen du elementu artesanalekin. Hor, baina eta beste batzuk itxi. Orduan, pena merezi duena indartu, babestu, dirua jarri hor. Danetarako ez da alegatzen, hori egia da. Beraz hemen ja ditugun datuekin, nipentzetot esfortzo egin daitekela. Seriotasun esartzen badugu asuntua. Kafe para todos baldin bada, orain arte moduan, nik ikusten dut panorama berdina dela. Eta nipentzetot eredua ja agortuta dagoela. Orduan, nire bidea edo nire iritzia momentu honetan hori izango litzateke. Ja, daukaguna baloratu, ebaluatu eta horren arabera planteatu zer jakin nahi dugun eta zer eskainiko digu hiribildu honek edo honek edo honek. Eta ezin dira nire ustez denak berdin tratatu. Igual gogorra dituko zaizu, eh? Baina hasiera baten niri bai, baina gero gauzak ikusi eta ikusi ezin da beste modu baten egin. Niri kosta egin zitzaidan guztia ikustea, benetan. Baina ja dana ikusita. Eta ez ditu ikutekarri beste batzuk, tesian sartuta dagoenak, baina interbentzio positiboak datuekin eta datu garrantzitsuekin edo baliogarriakin suertatzen direnak, eta zeintzuk ez. Ia interbentzio erdiak ez dute ematen informaziorik. Horrela ezin gara mantendu. Eta zuk esan dozuna, Durangoko kasua, Durangoko ez dakit, salbuespena izan da, apurtxo bat hori ikuspegi orokor batean tratatzea, astarnategi moduan eta saiatzea apurtxo bat gauzak integratzen hemen dikandik edo handik. Egia da, gure ekipoak induzketa asko egin dituela, eta igual horrek ere eskaini digu aukera hori egiteko, ez da? Ez dakit. Baina besterik ez dut ezagutzen, ze beste kasu batzutan badaude, leku esango nuke emblematikoak, ez? Katedrala, esate baterako, baina katedrala da. Ez da han integratzen Gasteizen egin diren 100 baino gehiago interbentzio proiektu horretan. Edo ez dakit Zarauzko proiektua, baina elizarekin lotua, beste guztia geratzen da ora putzu basolte. Orduan, guzti hori integratzea, hori izango litzateke oso garrantzitsua. Etorkizunari begira. Hori nik ikusten dut argi. Eta beste bide bat guzti hau ikertzeko eta aurrera pausoak emateko da, lehen aipatu dudana bebai. Apurtxo bat, hauen harremana momentu hartak, beraien hinterland edo beraien inguru zuzen horrekin. Lotura hori, paisaia, momentu hartako paisaia. Nire momentu honetan nik pentsatzen dudana. Igun larre izan dut, baina en fin, hemen geratu dituela. Nik galdetu nahi nizuke, ea zer gertatzen den, ea nola azaldu liteken, edo zer dakigun, zer gertatzen den 12. mendearen inguruan, edo 1100 inguruan edo. Orduan sortzen dira kakotxartean hiriak, orduan ematen dira kartapueblak edo hortik aurrera ba, ematen dira. Zergatik gertatzen da hori, botere zentral baten sorrerarekin lotzen da, zergatik gertatzen da aldaketa dinamiko hori zen, ematen du oso dinamikoa dela ez ala bakarrik kartak eman eta zean bezik eta mugimendu ekonomiko bat dagoela, mugimendu zentralizatu bat, babes mugimendu bat, ez dakit nola lotu genezaken hori aurreko mendeekin ere, ez dakit, erromatarren zeat desagertzen denetik, Bizkaian, Gipuzkoan zer gertatzen da iristeko, 11. o 12. mendean, alako aldaketa dinamikoa sortzeko edo ez dakit. Galdera hau ere, luzea eta ez da erreza hori ere. Saiatu naz apurtxu bat erakusten 12. mendearen konplexutasun hori. 12. mendean hemen
suertatzen ari dena da feudalizazio prozesu bat. Eta potentea eta seinaleak paisaian daude eta leku askotan daude eta hemen ditugun elementuetan be bai, ez? Eta zuk esan dozuna, potere zentral baten presentzia, nik ez dut, bueno, klabe horretan irakurri dira honek fundazioak eta guzti erregeak eta erregearen politika hau egiteko, beste egiteko. Eta ni pentsetot, egia esan, ez direla ikusi barruko dinamikak, lekuetako dinamikak, tokiak, lurraldeak, hor zer dagoen. Eta ni pentsetot ganera dinamismo hori hortik datorrela. Eta lehen esan dudana be, bai, horrelako hiribilduak sortzeko, derrigorrez egon behar da excedente bat inguruetan, nekazal mundu honetan, ez? Orduan, 12. mendea esan dut oso interesgarria dela, claro, atzetik datozen indarrak eta badaude, baina nik klabea dago feudalizazio prozesuekin lotzea guzti hau. Eta esan da dago, baina berriz esango dut, hiribildu hauek ere beste potere feudal bat direla, hor sartzen dena momentu horretan. Bai? Eta jo, eske horrek merezi du, ez dakit, sakontasunez apurtxo bat sartzea, zure galderak, eta sakontasunez eta luzetu apurtxo bat. Bai? Aurkitu duzute seinalerik esateko agian 12. mendeko bultzada hori, ero indarra hori, itsas merkataritzan dagola, oinarrituta. Orduan, Europaruntz ari ginen bialtzen gauzak, burdina, garia, egurra, eta ez da alferrikan, Donostiko sigiluan, untzin merkante bat dela. Jakina. Merkataritza guztionen bultzatzaile bat izango da, merkataritza, hori argi dago, eta portuek, eta, bueno, Donostik hartzen duen indarra, hori argi dago. Nik gehien bat hemen burutu ditu nire ikerketak eta barretak, apurtxo bat eskapatu egiten zait hori, ez? Kostako dinamika hori, baina uka ezina da, dinamika horrek erreperkusioa izan zuela honelako hiribildu guztietan, eta Durangon bereziki. Hemen txamponak eta agertzen dira baita leku askotakoak hemen agertu dira. Napolesetik hasi, Napolesekoak, Irlandaldekoak, Nafarroako logikoa denez. Orduan, mugimendu egon zela, seguru. Merkataritza izan zela guztionen motor bat, seguru, seguru, seguru. Bai. Eta Europako erritmoekin eta lotu behar dugula, bebai. Lehen ere esan dugu, apurtxo bat, prozesu hau, urbanizazio prozesu hau, Europan ere ematen dela, ez garela gauza edo fenomeno isolatu bat, bai, zalantza barik. Beste zeo zer? Esan. Batzutan beti galdetzen digute, ba, Oria Bailarrako hiribilduetan, eta bar, bueno, eta 1100. urtean, hori baino lehenagoko, Nafarroako aztarnak, Iruñako erresumarekin lotutakoa, arkeologiarekin zerbait posible da ikustea, eta Durango aldean, ze gogoeta egiten duzu arlo horretan? Barkatu, nire gogoeta da, hori hain galdera politikoa izanik, oso komplikatua dela ikustea materialtasunaren bitartez. Hau da, arkeologa baten erantzuna. Beste zeo zer? Besterik ez badau, eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko berezikik Belenei bere esfuerzoagatik, eta bakarrik gogoratzea, bihar azken saioa dala, bihar dokumentala eskainiko da, Cervantes la búsqueda, bertan lantaldeko hiru kideak etorriko dira, Paco Etxeberria, Almudena García Rubio eta Javier Balaguer. Estreinezko dokumentala da. Orduan, pues bueno, gonbidatzen zuet etortzea eta eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko.